Zer bultzatu zaitu Asilanen izena ematera? Hau da, zergatik eman duzu izena Asilanen? Bueno, hasteko lehen pauso izan zen, lanik gabe neon, azaroan lanik gabe geratu nintzen, urtarrilen azaldu zen programa, Basilan programa, bainekien askoik zertzan programa, nintzen irakurtzen folietuak eta hori, eta esan nun, hau gauza interesgarria izan daiteke lanetzako, nire etorkizuneako, eta hortan nabil. Eta nahiz demutzen hartutako erabatiaz. Baina, esaten duzu, bai, zerbait interesgarria ez, edo zen hau, niretzako, aproposa izan daiteke. Baina, esan gure dut, zerbait ikusi zenuen horrela berezia edo adierazgarria? Helburu nagusia lanik gabe gundenez lana topatzea zen. Hau, irtenbide polita izan liteke lana aurkitzeko. Eta gerora konturatu behar, gauza askoz gehiagorako bale izan digula. Adibidez? Kaleko erlazioetako, nire parejakin erlazioakin, eta nire kuadrillakin erlazio mantentzeko, gauz batzuk genituna ezagutzen, iskutuko gauz batzuk nire barruan nezkanak, kanpoa ateatzeko aukera bikaina izan da. Eta hortaz aprobetxatuz, nik uste oso baliagarri zaitzetela nire bizitzarako.